Asier kasunetan, jatetxe berezi bat baitugu izpide. Bai, Bilbon dago eta Guruzu du izena. Ez da soilik janariaz gozatzeko leku bat, gizarteratze eta laneratzeko proiektu baten parte baizik. EDE Fundazioaren ekimena da, eta helburua da enplegu aukerak sortzea eta komunitate indartzea gastronomiaren bidez. Aiara de Urreta bertan zaude eta jatetxeak dagoeneko ateak zabalik ditu. Bai, horrela da, atzo ireki zituen atea Guruzuk, eta Guruzua jatetxe bat baino askoz gehiago da. Gizarte inklusioa oinarri, bizitza eta enplegu aukerak sortzea du helburu. EDE Fundazioaren ekimenala da esan duzun bezala Asier, eta hemen sukaldea, aretoa eta kultur jarduera kustartzen dira. Bilboko bihotzean indautzun bertan bai kaude, eta denei zabalduta dagoen espazio da, eta gaia sakonago lantzeko gurekin dugu Idoia Bidaguren, EDE Fundazioko koordinatzailea. Kaixo Idoia, lehenik eta behin eskerrik asko gurekin izateagatik, esan dudan bezala, ezta? Atzo ateak ireki zituen Guruzuk, jatetxe bat baina askoz gehiago da, denei dago zabalduta, eta zein da Guruzuren jatorria eta zein beharrei erantzun nahi die Guruzuk? Egunon. Esan duzun bezala Guruzu EDE Fundazioaren ekimena da. Orain dela urte batzuk edifizio hau berriztu genuenean, amestu genuen proiektu honekin, eta gaur egun egia bihurtu dana, ez? EDE Fundazioak pertsonen beharrizanak susmatu ditu, zailtasunak dituela jendeak lan mundura bueltatzeko, hori alde batetik, eta beste alde batetik, komunitateek topaguneak behar dituztela auzoetan, beraien ekintzak eta ekintza kulturalak eta aurrera eramateko. Eta helburu guzti horiekin sortzen dugu Guruzu gure edifizioaren beste proiektu bat bezala. Beste proiektu bat, espazio berri bat, eta zein da azken batean Guruzuren helburu soziala? Guruzun 12 pertsonek egiten dute lan, horietako 6 erdiak laneratze prozesuetan daude. Guruzuek ematen die lanera bueltatzeko aukera bat, eta horrela beraien bizitza, beraien autonomia lantzeko aukerak ematen dizkie. Eta jatetxearen eskaintza gastronomikoak ere badu berrikuntza soziala, ezta? Zer aurkituko dute bezeroek hemen Guruzun? Printzipioz Guruzu jatetxe normala da, eta kalitatezko menuak aurkituko dituzte, indautxuko beste jatetxeen parekoak. Baina berrikuntza sozialak, ez? Zuk esan duzun bezala. Ideiak batzuk ditugu, oraindik martxan jarri behar ditugunak, adibidez egongo da osgailu solidario bat, bertan egunean zehar soberan dauden janariak bilduko dituena, mai solidarioak edo mai komunitarioak egongo dira, ona bazkaltzera bakarrik datozen pertsonek mai horrietan jesartzeko aukera izan dezaketen, eta horrela bakardadea, gizarteak daukan bakardadea pizka bat txikitzeko, eta azkenik egongo dira deskontuko menuak, ez? Zailtasun ekonomikoak dituzten pertsonek, beste guztiekin batera Guruzun bazkaltzeko eta faltzeko aukera izan dezaten. Azken batean Guruzu denontzat dagoen plaza irekia da, ezta, hemen Bilboko bihotzean, eta esan dugun lehen bezala, Guruzu ez da soilik jatetxe bat, auzoarentzat eta hiriko guztientzat zabalik dagoen gunea da, eta gainera kulturu topagune bat da kulturalki ere, ezta? Hori da beste helburu bat, ez? Azkenean indautxuko auzoan gaude, eta auzo honetan lan egiten duten elkarteek, aisialdiko taldeek, enpresek, denetariko agente sozialek lekua daukate hemen Guruzun, gonbidatutak daude ona etortzen, eta gure plazan, gure terraza, gure
gelak erabiltzeko eta gurusun bazkaltzeko eta gurusuko katerinak bebai daztatzeko aukera izan dezaten. Eta hori guztia topagune eta ekosistema berritzaile honetan. Eskerrik asko Idoia Bidagure, nire fundazioko koordinatzailea. Idoiak esan bezala gurusu topagunea da, guztientzako plaza da, eta gainera hemen gurusun aniztasuna oinarri, atea irekita egotea nahi dute pertsona guztientzat. Eskerrik asko Aiara, Jorge Oteizaren obra, baino askoz ere erraixago lertzeko Itziar. Postekoa da horrelako proiektuak ere izatea, izu, jatetxe bat baino gehiago, elkar aurkitzeko eta puntu bat. Nik uste dut beti direla, horako tokia beti direla onak eta inklusiorako badira eta anistasunaren aldekoak badira, askoz hobeto, ezta? Eta nik uste dut hor aukera badagoela, eta gaina, asko guztetan jata indautxun egotea. Ze hone gauza beti moten dira estrarradioan askotan, ezta? Eta orduen Bilbo erdi-erdigunean aberastasun gehiagoen dagoen hor inguruan egotea guruzu bezalako jatetxe bat, asko posten nau. Amarterriak puntuan aspaldi ez genituela